Bigarren urtez Gabonetako zirkoa prestatu dugu eta programazio horren barruan emanaldi berri bat aurkeztuko dugu abenduak 26tik aurrera zirkodomoan. Estatu duguna izan da, zirko ikuskizun bat, betiko zirkoetan erabiltzen zen formularekin, baina bueno, gure estiloa uztartuz, ez? Eta orduan badira zirko trebezia ezberdinen erakustaldiak, musika zuzenean, numero humoretsuagoak, eta bueno, dena pizka bat batera elkartuta, eta holako gai zehatzik gabea egia zan. Eta hori, bidai bat proposatzen dugu, beste leku, beste nonbaitera bidai bat proposatzen dugu zirko ikuskizun honen bitartez. Emanaldiak hasiko dira abenduaren 26an eta iraungo dute urtarrilaren 4 arte. Goizeetan aurrentzako zirko tailerrak egongo dira eta tailerra hauek hasten dira lehenago. Tailerrak hasten dira abenduaren 22an, hau da urrengo igandean, igande honetan hasten dira, eta tailerrak izango dira irekiak, esan nahi du doainik, izango dira 4 urtetik 12 urteko umeentzako, eta izango dira goizeko 11etatik eguerdiko ordu batak terdietar arte egongo da zirkodomoa zabalik, eta hemen zirkoa praktikatzeko, ikasteko eta partekatzeko aukera izango duzue txikienak. Parte hartzeko ez da ezer egin behar, bakarrik karpara etorri. Gurasoek papertxo bat sinatu beharko dute eta listo. Ez dago izena eman beharrik, ez dago derrigorrez hainbat egun etorri beharrik, etorri nahi duzuenean, egon nahi duzuena eta joan nahi duzuenean. Oso erraza jartzen dizuegu. Datorren urteari begira, gabonak bukatzen direnean eta klasera bueltatu behar garenean, zirkodomoak zabalduko ditu ateak berriro, bere zirko eskolan, eta astean zehar egongo dira zirko klase ezberdinak adintarte ezberdinentzat.